familia, irakasle, eta bueno, norbanako guztiei mesedez, txalo zaparrada, eguzkiak txaparrada botako duen bezala, mila esker. Orain jaia azteko, bueno, Lekarotzeko familiak ditugu, beraia botako dute txupinazo, baina txupinazo baino lehen Begoña Bitorika sortzen elkarteko koordinatzaileak adierazpenak botako ditu ere. Bildu zareten guztioi. Gaurko eguna jai egun bada. Urtea osoan lanean ibilita gero ospatzeko eguna da. Bestelako eredu eskola bat nahi dugunek batzen gaituen eguna. Izan ere, beste eskola eredu bat behar dugu. Norbanako zein herri gisa dagozkigun aberastutako eredua bestalde. Bakoitzaren erritmo onartuz, inor bidean utziko ez duena. Gure auzo zein herrietan, eragile eta herritarrekin elkarlanean, euskaldunak izango diren ikasle eleaniztunak sortuko dituena. Aniztasuna, aberastasuna dela ulertuko duena. Ni naizelako, zu zarelako, baina gu garelako. Norbanakoaren nortasuna zein nortasun kolektibo ezberdinak ezagutu eta errespetatuko dituena. Edukien transmisio hutsa alboratu, sormenari lekua egin eta bizipenetatik abiatutako heziketa bultzatuko duena. Emozioak ezagutuz, ulertuz eta kudeatuz heziko gaituena. Auzo herria, hezkuntza komunitateak eragiteko eremu gisa hartuko duena. Jangela, heziketa proiektuaren baitan ulertuko duena eta bertako elikagaien eta ekoizleen aldeko apustua egingo duena. Hezkuntza komunitate osoaren parte hartzea eta implikazioa bermatuko dituena. Baina eskola eredu horren lorpenerako norabidean, trabak eta zailtasunak ez dira gutxi. Hezkuntza sistema propioa eraikitzea inoiz baino beharrezkoa zaigu. Besteak beste, Madriletik inposatu, baina bertoko administrazioek ezartzen dizkiguten lege eta dekretuek eragindako kalteari aurre egin ahal izateko. Azkenak Lomce Siberri eta Lomce Aranagarra. Murrizketak, ikasle ratioak handiagoak. Adostasunik gabe eta arduragabekariaz sortutako makrozentroak. Amaigabea da azaroaren zerrenda izan ere. Nafarroan, erregimenaren denbora agortu eta aldaketa heldu zitzaigun. Aspaldian espero genuen aldaketa. Eta gauza batzuk hasi dira aldatzen, baina erronka handiak daude oraindik aurretik. Bazkointzaren legeak indarrean dirau Nafarroan hezkuntza eskubideak etengabe urratuz. Murgiltze ereduaren aldeko apostu irmorik ez egiten. Jangeletako arazoak ere hor daude. Bestalde, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza sailburuak behin eta berriz adierazten du hezkuntza komunitatearekin elkarlanean diharduela. Egiaz bada ere. Madrilera joten den bakoitzean, bere irudikoz, lorpenak direnak salduz agertzen zaigu bueltan. Baina realitatean ageri zaiguna zera da. Hezkuntza komunitatearen eskaintza, zein eskaerak aintzat hartzen ez dituen kontseilariak. Eta batez ere, Madriletik datozen inposizioei beharko litzateken erresistentziarik egiten ezun. Eskola eredu berri bat ahalbidetuko duen hezkuntza sistema propioaren eraikuntzan ekarpena egin eta indarrak biltzeko sortu zen gure elkartea. Eta gaur bideo horretan urrats esanguratsuak emateko premia larrea dugu. Gure realitate propioan eta gure beharretan oinarrituko den hezkuntza ereduaz gogoeta egin eta erabakiak hartzea gure eskubidea da. Eta baldintzak sortu behar ditugu horretarako. Herri honek hezkuntza akordio zabala eta sendoa behar du. Hezkuntza sistema propioaren lorpenerako bidea argiz betetzeko. Madriletik datorren hezkuntza itun berri baten oihartzuna ez da berri ona guretzat. Handik datorren ezerrez
daiteke ona izan, herri bezala aitortzen ez gaituzten bitartean. Eta herri bezala aitortzen ez bagaituzte, gure hezkuntza eskubideak besteak beste urratuak izango dira orain bezala gero ere. Gure bidea egin behar dugu. Batetik, inpozizioi aurre eginez. Egun hauetan ari garen bezala lomceren errebaliden sistemari planto eginez adibidez. Edo Baskuenteren legearen paretan pitzadura berriak sortu. Nafarroan euskarazko irakaskuntzari etengabe aukera berriak zabaldu. Baina bestetik, hezkuntza burujabetzarako bidea ekimenez eta edukiz bete behar dugu. Sortzen, ikasle euskaldun biderkatu egin behar ditugu ekimenak norabide horra propioak errealitate bihurtu arte. Hezkuntza burujabetza da bidea. Hori delako bide bakarra. Gure hezkuntza eskubideak oinarri izango dituen hezkuntza sistema propioa eraikitzeko. Eta hortik aurrera, etorkizun ezberdin bat amesteko belaunaldi berrientzat eta baita Euskal Herriarentzat ere. Gaituzte, burujabetu gaitezen, baita hezkuntzan ere. Bide lagun ditugun ere, lagun asko ditugula, orain bai, ekarrotzeko familia. Hasieratik gogoz eta ilusioakin hasi ginen lanean, eta naiz eta bidea ez den erresa izan, azkenean Lekarozko eskola berriz eraikitzea lortu dugu. Horregatik lanean segitzea animatzen zaituztegu denei. Gora eskola publiko, euskalduna eta herrikoia. Ongi pasa eta biba zuek! Eran dezagun oro, zuko naita gibero.
Bueno, gaur ospatzen dugu Euskararen egun handia, hemen Iruñan, D ereduaren alde, eta azken finean Euskaraz egiten den irakaskuntzaren alde apostua egiten dugulako, oraingo Iruñeko udaletik, etorri nahi izan dugu, eguna pasatzeko beraiekin. Iruditzen zait oso garrantzitsua dela gaur hemendik agertzea eta gure laguntza eta gure babesa adieraztea, eta zantzu horretan udaletik egin dezakegun guztia. Nik nire aldetik behintzat etorri baino lehen, pasa naiz udaletxetik eta han bertan dugun hiriko termostatoan eguraldi ona jarri dugu denentzako. Ongi pasa eguna. Gara kapare talde bat, kantu indugun oantxe beran kantatu dugune, bi kantu intugu, eta oain gabiltze euskaraz eusten, bizi nahi, itzi inai, eta ez da ikastola bakarri gatia, gero ibilin behar da euskera, hortan gabiltze. Eta baitu launek, kantatzen ari duenak, elkarrekin ibiltzen gara, eta hortxe gaude. Nahiko xuxen gabiltze uste dugu, eta hortan utziko dugu. Gaurko euskara egune, ederra da, pastiko dugu ongi, oain kantatu behar dugu berriz, eta hortan geltiko behar nik uste.
Kaixo, pues ni Jon naiz, Berriozartik nator, sortzeneko herri kirol kanpionatora. Eta pues egunean zehar, pentsatu daukat joatea sortzenen dauden ekintza askotara, tombola, izozki bat hartu, gero badago horra autobus urdin bat, eta gizerrezko den egia esan. Eta Naia? Kaixo, deitzen naiz, Naia deitzen naiz, Berriozartik nator, eta etorri naiz herri kirolak egitera. Egunean zehar egingo dut, joango naiz herri batera eta jango dut eta egingo naiz hemen. Nik ez. Gaixo, eder naiz, Berriozartik nator eta hemen herri kirolak egitera etorri naiz. Eta egunen zehar pentsatu dut joatera, jatera eta gero mendik dauden ekintzak egitera. Kaixo, ni Jone naiz eta Berriozartik nator sortzeneko herri kiroletara egitera eta egunean zehar hemendik egongo naiz. Ni Maialen naiz, Berriozarkoa naiz eta etorri naiz herri kirolak egitera. Eta jozta. Ni Saioa naiz, Berriozarkoa naiz eta etorri naiz sortzen egitera eta egunean zehar egingo ditut sortzeneko ekintzak eta hori. Agur! Kaixo, ni Mare naiz, Berriozartik nator eta herri kirolak egitera etorri naiz. Ni Naiane naiz, Berriozartik nator ere bai, eta sortzenera etorri naiz herri kirolak egitera. Gora Mendialdea bi! Kaixo, ni Aimar dut izena eta Mendialdeatik nator. Eta sortzenera etorri naiz oso ongi pasatzera. Kaixo, ni Asier naiz, Berriozartik nator eta sortzenera etorri naiz herri kirolak egitera. Haupa Mendialdea bi! Eta hasiko gara, laugarren serie honekin, bukatzean izan ditugu finalean sartuko diren denborak, badakigu bosgarren mailan. Eta hartxe abian dira, pixkeaka lekotzak lekuan zen. Errelego hartuko dute kirokidek, eta lekotzak bilduko dituzte. Hampan izan dira. Hortxe abiatu dira orain lekotza bitzera. Eta badago jaurtitxeri, baina kanpora joan ez gero, itzuli behar da lekotza saskian sartzeko. Hortxe azkeneko lekotza bitzen, apa! Bada, txingalaria, aurrera. Aurrera, marra zapalo eta bota. Gertura zakularia. Eta badaz. Zakularia gotza. Eta zena hartatzeko polita. Azkeniko zakularia ja. Eta korrika, hortxe pixka torretik, ezkaba betalea, mundial. Eta finalean sartzeko ezkaba garrantzitsuna, animo. Korrikalariak jabian dira. Papa. Eta finalak ospatuko ditu gora itxe. Sí.
Finala ospatuko dugu orain, Ezkaba eta Bernare Etxeparebe taldeen artekoa. Lehenengo finalera, 5. mailako finalera, Ezkaba eta Bernare Etxeparebe sailkatu dira. A taldea 2 minutu eta 54 segundurekin, eta azkenengo serian aritu den Ezkaba B taldea 2 minutu eta 59 segundu. Bi talde horiek izanen dira finalean, Ezkaba B eta Mendialdea A. Beste taldeek ere oso denbora onak egin dituzte, baina guztiok 3 minutu gainetik. Beraz, finalera pisa elkatu ditugu, Mendialdea eta Ezkaba B. Bera ba, esan beharra dago, finale. 5. mailako finalarekin ekingo diogu orain. Ezkaba izanen da lehenengo kalean, Bernare Etxeparebe orain arte ikusten duena. Hortxe zira lehenengo finalean. Finalera sailkatu den Ezkaba eta Bernare Etxeparebe taldea. Venga, animo. Eta badirudi bi urtetako leire gaudela, hor eszenatokian esaten ari dute. Neska txikia gaudela, bi urte dituen leire neskan horbait faltan zenatu nago, hor eszenatokiaren gainean duzue. Errepikatu berriro, leire izena duen neskatokian, badirudi agertu dira mutazioa beraz. Eta bitartean, aurrera rama, lokotzak jartzen bukatzen oraintxe jokatu berri dute, hortxe finalizazio txiki bat egon da, baina behar aurrera. Lehenengo kalean Ezkaba taldea, 2. kalean Bernare Etxeparebe. Pizkanaka orain lokotzak gintzen, hortxe ditugu, bindaiak ere oso parean bizero egin barko dituzte. Berak, eutxua garetan, Beltzentxua mailera arte, hapan izabetian. Horrentxe urditzen ari zain den guzti hori, aurren eskolarteko errikiro joazen lehenengo finala dugu hau, 5. mailako finala. Eta bitaldeak izan dira sailkatuak Ezkaba eta Bernare Etxeparebe bat aurrera txilarekin. Bernare Etxeparebe talekoak batalea. Juanitorria ino partea bakoitzak, hortxe aldaketa eta horrentxe zapularien txanda. Bizkatu horrekin, Bernare Etxeparebe zapularietan, horrentxe atera berri dira Ezkaba eta aldekoak, oso gertzen dinak ere. Venga, animo. Kirolari bakoitzak eman indio, eta oso parean. Opa. Hortxe bitaleak korrikalariak izanen dira. Hortxe Bernare Etxepareko korrikalauria, aurrera Ezkaba ere, oso gertu. Eta anizu orain, lokorrekin adiurtailuaren zinari. Azkeneko korrikalari arian dira. Itzen ari dira eta hortxe azteko denbora, oso parean, bai Ezkaba eta bai Bernare Etxeparebe. Apa neskan dia, venga, oso gertu zaretuza. Venga, animo, eutxi sasoia, venga. Bosgarren mailako finalak ospatzen ari dira orain. Ezkaba eta Bernare Etxepareberen artean. Oso gertu bitaldeak ere, eutxi. Azkenengo lokotza lekuratzen, aldaketa hor. Bernare Etxepareberen aldean Ezkaba oso urbil. Azkenengo lokotzarekin hortxe, venga, mailera arte. Orain aldaketa. Venga, animo. Azkenengo seria da, eta
eskagunua. Finala gogortu da, Fiseri egizar dituzten da. Horrein da, iberze daite finala sufritzen ari gero. Venga, arregako da kirola, venga, eutxi goiari. Venga, Bernare Etxepare beharretik. Latxina lanetan. Venga, azkeniko lokotza azkabatalean entzat, orain txabien da. Ez da gotxinalari ere. Eta kontuz orain sakuekin hasiko dira eta utxi pista libre. Azkeniko metroa txinalari entzat. Eta ezkabaren txanda orain zapulen eta nortxe. Aurre hartzen dion bairu baiet. Eta errekurat aldaketa hor Bernare Etxepareren aldean. Ezka taldea orain iritsiko da. Etxe, aurrera ere ezkabako taldea. Eta ezkabak erratzen atzeri ez badago. Bairu Bernare Etxepare aurrera nago data. Azkenengo korrikalaria abian da. Bernare Etxepare pixka aurretik. Bia geratzen zaila Bernare Etxepareri eta orain txiritsi da ezkabatalea. Orain txiritsi dare ezkabataldeko korrikalaria eta itxita ikusi dugu. Lehenengo lekuan Bernare Etxepare betalea izan dugu. Beno ba, prestatu orain.
Bai, posik, hor, egun aurrera doa, hor, azteko lehen ja bota dugu, baina, eskerrak ematea, hor, Sortzen elkarteen izenean, hor jai hau posible egin duten, eta posible ari duten, egunka familia hor egon dira implikatuak, eta daude gaur ere bai tailerretan, eta antolakuntza ezberdinetan txandak egiten, eta gero ere hurbildu den, ordezkaritza politikoa, sindikala, kultur eragileak, euskalgintzaren eragileak, guretzat egun polita da, hor kurtsoan amaiera da, hor gure indar guztiak jarri ditugu hemen ere, gure egunerokoan, gure eskoletako egunerokoan, hor bizi duten errealitatea bertan egoteko, aldarrikapenetatik hasita egora ezberdinetara eta amets politoiek ere irudikatzera, eta hor 11 ekitaldi ezberdin daude, eta 11 ekitaldi ezberdin horietan, 100.000 lagun ari dira, orduan, gu pozik behintzat.